21. mendeko mugarri zientifikoak. Adi animaliatxo honi, konputazio kuantikoa azalduko baitigu. Rödingerren katua da. Labur bildezagun esperimentu ospetsu hau, lehenbizi kutxa batean sartuko dugu, atomo erradioaktibo batekin. Atomoa desintegratzen bada, pozoia daukan gailu bat aktibatu eta katua hil egingo da. Desintegratzen ez bada, katuak bizirik iraungo du, onaino nahiko argi dago dena. Baina adi maila subatomikoan ez baita fisika klasikoa erabiltzen. Haren ordez, kuantikoa aplikatzen da. Eta fisika kuantikoak esaten digu kutxako partikula ikusten ez dugun bitartean, hainbat egoeratan egon daitekela une berean. Hori dela eta, kutxa ireki eta barrura begiratu arte, katua bizirik eta hilda egongo da aldi berean. Oso intuitiboa ez den fenomeno horri, gainezarpen kuantikoa esaten zaio. Demagun orain ordenagailuei aplikatzen diegula hori. Zure ordenagailuko informazio unitate txikiena bita da, eta dakizun moduan, bat eta zeroen bidez funtzionatzen du. Baina konputazio kuantikoan unitate minimoa kubita da. Rödingerren katuaren propietate bera duena, gainezarpena. Demagun 4 bit dituzula, haien artean 16 kombinazio egin daitezke, eta azkenean horietako bakar bat aukeratuko duzu. Baina kubiten kasuan gainezarpenari esker 16 kombinazio horiek aldi berean gerta daitezke. Kubite gainera beste propietate kuantiko bat daukate, korapilatze kuantikoa. Kubit bat, beste kubit baten egoera aldaketari berehala erantzuteko gai da. Hau da, haietako bat aldatzen baduzu, denak aldatuko dituzu azken batean guztiak egoera bakar bat direlako. Bi propietate horiei esker, konputazio kuantikoa gai da informazio kopuru erraldoia prozesatzeko oso denbora laburrean. Hori bai, argita garbi esango dizugu, zuk ez duzula sekula jokatuko zure bideojokorik gogokoena ordenagailu kuantiko batean, baina behar bada zure bilobek bai.